Nikue, ni akoratenaz, mungira eskola ditu anetzenen, bederatze urtean zinitzen, mungira, eta oinez joten gintzen, bai, egun txarra doiken dunean, gorantza esaten dut, gorantza esaten biluz aldatzeu gitea. Gorantza esaten dut, bilbo joten gintzen, diru motozkoen, arrastien neuri dauden paratxarratzen badau, diru motozkunetzean, trenen tortoko, bai, den paratxarratzen bostatzen oinez, joan totu oinez. Ez zintzen, goxen joan eta iluntzen etorri. Eta nora joan zinen zu eskolara? Bentadesera. Bai. Orduan monjak egoten ziren edo fraiek edo zer? Fraiek. Eta beste monjak. Eta gero joan nintzen fraiek. Orduan, bueno, gero meixuk, hasik eran, edo zein egon zen meixuz, klaro, orduan herrien gitxi egon ziren dakinak. Eta gero, ja meixuk emezizuz. Eta orduan hasik eran herriko jentea egon zen, irekasten? Bai, egon zen, niri eskolak emoten egon zen bat, praktikantea zan. Bera praktikantea zan? Praktikantea da, bueno, ni baina zebat izango zen, mazarrak orduan. Ni horrek fraiek joan ziren, ez dakit, nik bi urtein gero deuken ez joan ziren. Eta denbora eskotan zen egon, joan ziren fraiek, joan ziren kurson erdi baten edolan. Egon zen, ez da, denbora gitxien, hile bat edo bi, donin edo gorrat. Bai.